horrela. La, no. Hor, eta salto. Bai? Eta berriro. Ta. Eta salto. Eta horretarako, erabili dezakegu doinu hau, adibidez, bai? Ta-tara-tara-ta-ta-ta. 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 Ez da ito oso ondo ateratzen, baina jende asko izango gera, Akaso 10 bat edo izango gera, Bai, horretarako guk ondo ensaiatu behar dugu eta biok ondo egin, eta gero beraileak utziko diogu, eta hori niri asko gustatzen zait. Bai. Niri ere, bai. Gainera, niri arabiar dantzak gustatzen zaizkit gehien. Bai? Beraiek erabiltzen dituzten jantziak, eta bada dantza bat bereziki gustatzen zaidana. Derbitxe izeneko dantza. Bai, bueltak hasten dira horrela gona handi batzukin jartzen dute esku bat zerura begira eta bestea lurrera begira. Eta gona handi horiekin horrela bueltak hasten dira eta hola, gona gora eta gora igotzen da eta zoragarria da. Aukera baduzu ikustera joan, Maritxipi. Bale, niri gustatzen zait asko sabeldantza. Tiki-tikiti, eta Ikerrek esaten du neskentzako dantza dela, baina hori ez da egia. Mutilek ere parte hartu dezakete, baietz? Nik ikusi nuen, Antxonekin joan nintzen bidasoa folkera, eta antxa ikusi genuen egipziar talde bat. Derbitxea egiten, eta salbelantzak ere egiten zituzten. Begira. Horrela eta horrela. Bueno, baina jarri dezagun gure koreografiarekin, bai? Prest! Ba, bi, iru, eta... La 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 la. Aterakoa, berriz. Berriro, prest, ba, bi, la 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 la. Hau, Mohamed El Sayed da. Sufi maisuak. Derbitxe tanorana dantzatzen du. Gira eta buelta ibiliko da denbora luzez. Dantza eder bat eskaini. Zuen buruari, zergatik ez den zorabiatzen galdetuko diozue. Sekretua bere gorputzean dago. Kontzentrazioa barruraka eramaten du bere gorputza sentituz. Horrela lortzen da. Dantza eder honekin, zeruak eta lurrak bat egingo dute bere baitan. Bukaeran, bizi berriari ongi etorria ematen ikusiko duzue. Hombre, hemen zaudete! Aizue, azte berua, pistinara joango algea. Bai, hau berua egiten duna, Katialinen amona bisitatzera joan gara, eta joan etorrian, izerdi pila bat bota dugu. Nigatik bai, baina lehenengo hitz egin inberko dugu. Ui, zer gertatzen da, Antxon? Beldurtu egin hauzu? Maritxipi, zer gertatzen da? Juana Josepari zerbait gertatu zaio? Ez da Juana Josepan kontua, nire kontua da. Bueno, Txantxibiri, ez aserretu, bale? Nik udalekutera joan nahi nuen, eta orain Juana Josepa ditu dit, eta esan di lekua badagoela udalekutan, eta nik joan nahi dut, eta puntatu egin naiz. Noiz da? Datorren hilabetean edo, ez da ondartzarako bazen horretan? Ez, biharazten da. Zer? Ala! Etinela joango esan zenidan? Ai, bueno, lasai, Txantxibiri, gainera zuere joan zaitezke, nahi baduzu. Baietz, Maritxipi. Ez esan nuen, nik ez dut joan nahi.
Jope, baina oso ondo pasatuko duzu, eta jende berri ezagutu, eta kobazuletara joango gara. Ez, joe! Joe. Joe, Antxon, txantxibirik kezkatu egiten hau, oso haserre joan da. Kezkatu? Bueno, bere arrazoiak ditu. Ja, baina ez dakit. Beitu, hasieran berak garbi utzi zuen. Ez duela nahi, udalekutara joan. Hori bai. Maritxipikin hasi zen planak egiten, eta bat-batean Maritxipik udalekutara jutea nahi dula. Bueno, baina orduan zure ustez Maritxipik zer egin beharko luke, udalekutara joan gabe gelditu? Ez, noski ez, baina notizia hartu eta nahaztuta ibiltzea, zilegi da ere, bai. Bai, eta horregatik saiatu gara bera animatzen. Bueno, bai, saiatu bai, baina azkenean pixkatxo bat agobiatu induzu, hainbeste junin behar duzu, ez azarretu, lasai egon. Ja, baina eske aspertu egingo da, eta haserretu egingo da, eta niri horrek pena ematen dit. Aspertu, txantxibiri, gauza asko egiteko gai da, eta kriston imaginazioa dauka. Nik uste dut, berarengan konfiantza eduki behar duzula. Baita ere. Eta berak behar duna hori da, guk beregan konfiantza edukitzea. Gainera, holako momentu deseroso eta tristeetan edo, ez? Ja. Aizu, ez da izango zuk zure planak egiten pentsatzen hasi beharko zenukela? Eta horrela, zuk daukazun gauzak egiteko alaitasuna eta grin horrek denok kontagiatuko gaitu. Eta zer esanik ez, txantxibiri. Egia da. Ja, zure txanda da. Bazigon neska txakurrekin, esan zen ondo. Hoi txakur politia nola aukizena eta esan zion. Pitxita! Eta ipuzik itxita. Zer da, berdia eta gorrie barrotik. Eta gora eta bere ibiltzen. Sandia bat azte zuen. Ara, hemen zaude, aspaldiko. Zure zaio naiz musika eskolara juteko eta hemen ez zeuden? Katalinen amonaren etxera joan naiz. Belana puskatu edunetik, ez da lehen egiten zituen gauzak egiteko gai. Bueno, nik zurekin nahi dut egin. Nik ez. Ez dira zu entzungo? Bueno, hitz egin. Gabitu, bi gauza dazkat ezateko. Eta lehenengoa da, zure haserrea ulertzen dudala. Ondo. Bueno, eta bestea? Bestea, horrelako gauzak gertatzen dianean, aukera berri bat eta poli bat etorriko dala esan nahi du. Ez dakit ondo ulertzen diazun. Zer ari zara esaten? Aspertzea gauza polita dela? Igual. Ez dakit zein den aukera, baina konfiantza baldin baduzu, zerbait ederra gertatuko dela, bai. Jarri zutik jausgailuaren bueltan. Heldu bi eskuekin jausgailuaren ertzetik, eta jarraitu abestiak dioena. Jausgailua astinduz biraka goaz, zurrunbiloan gabiltza, oielaren kolore saltzak, badu hortzadarraren antza. Gorria dutenek helduta, egin dezatela herrira salta, begiratu ondo eta beste gorri bat harrapa. Jausgailua astinduz biraka goaz, zurrunbiloan gabiltza, oialaren kolore saltzak,
badu hortzadarraren antza. Urdina dutenek helduta, egin dezatela erdira salta, begiratu ondo eta beste urdin bat harrapa. Jauzgailua astinduz birakagoaz, zurrunbiloan gabiltza, oialaren kolore saltxak, badu hortzadarraren antza. Horia dutenek helduta, egin dezatela erdira salta, begiratu ondo eta beste hori bat harrapa. Bai, eta... Ez azkenean... Ui, Ara, txantxibiri! ez hau dena? Badakitu da honetan zer egingo dudan. Bai? Segun, osea, telebistara, ala... Pelikula bat egin behar dut, zine zuzendaria izango naiz. Eta materiala guztia nondik atera duzu? Katalinen etxera joan naiz, eta bere aitonak triste xamar ikusi nau, eta berak eman dit ideia. Bai, hori bai, baina material guztia hau nondik atera dezu? Berak eman dit. Katalinen aitona monak kameralariak izan dira, batetik bestera ibili dira munduan zehar, eta gordeta zeukaten, eta utzi egin didate. Aizu txantxibiri, eta pelikula grabatu nahi baduzu, lehendabizi historia pentsatu beharko duzu, ezta? Bai, baina oraindik ez naiz historiarekin hasi. Hori bai, badakit beldurrezkoa izatea nahi dudala. Antxo, zu badakizu beldurrezko historio bat. Niri behin kontatu zenidan eta izugarrizko beldurra ematzidan. Kontatu! Ez, oraingoan ez. Aurrena pentsatu ea zerbait kurritzen zaizun. Seguru nago ideia hon bat etortzen zaizula eta historio eder bat asmatzen duzula. Saiatuko naiz. Baina orain kulturretxera joango naiz. Eskulanetako taldera, ea beraiek ere pelikulan parte hartu nahi ote duten jakiteko. Lagunduko didazue hau dena jasotzen? Bai, hau ondo zaindu behar dugu. Bai. Horde, sartu. Mentxe. Ea baze. Dena, bi aberatzen arteko eztabaida batean sortu zen. Eztabaidatzen zutena, zaldi batek lasterka egiterakoan, lau hankak aldi berean altxatzen ote zituen zen. Frogatzeko, lerro zuzen batean, kamera batzuk jarri zituzten. Zaldia pasatzerakoan, kamera bakoitzak argazki bat ateratzen zion. Argazki guztiak bildu eta jarraian azkar ikusterakoan mugimenduaren ilusioa sortzen zen. Hau izan daiteke zinearen lehen aurrekina. 1985 eta 1985ko abenduaren 28an koka daiteke zinearen hastapena. Egun horretan, Lumière anaiek irudiak mugimenduan zituen lehen emanaldi publiko egin zuten. Lumière anaiek asmatu zuten zinematografo izeneko tresna. Bere aurretik, Thomas Edisonek asmatutako zineskopioan oinarrituta zegoen. Lumière anaiek kamera portatil bat sortzea lortu zuten. Kamera honek imaginak mugimenduan erregistratzen bazituen ere, ez zen gai hauek erreproduzitzeko. Esan beharra dago, Lumière anaiek asmakizun honen emaitza artistiko eta teknikoetan ez zutela itxaropen handirik. Lehen zine emanaldiak hasi ziren. Iraupen gutxikoak ziren, laburrak eta soinurik gabekoak. Data horretan egin zen, lehen emanaldian 10 pelikula eskaini ziren, guztira 20 minutuko iraupenarekin. Pelikula hauek Louis Lumièrek zuzentzen zituen, eta aktore zein aktoresak lagunak eta senitartekoak ziren. Emanaldiak oso arrakastatsuak izan ziren. Zinematografo tresna saltzen hasi zen, eta berarekin grabatzen ziren filmak antza handia zuten antzerkiarekin. Georges Méliès, zinemagile frantziarrak, Julio Verneren 2 liburu eraman zituen zinemara. Ilargira bidaia eta ezinezko bidaia liburuetan oinarriturik. Zinean negozio txikia izatetik handiagoa izatera pasa zen. Naiz oraindik, soinurik ez eduki eta filmen iraupena laburra izan. Zinea estudio txikietan egiten zen,
Eta handik denbora gutxira, Hollywood sortu zen. Bertan, ia urte osoan baldintza ezin hobeak daude pelikulak grabatu ahal izateko. Zinea, oraindik mutua zen, baina ez guztiz. Filmean ikusten zena ulergarriagoa egiteko, pelikulan zehar idatzizko txartelak txertatzen ziren. Orkestrek ere, musika zuzenean jotzen zuten. Eta noski, irakurtzen etzekienarentzat azalpenak ematen ziren. Don Juan izeneko filma batean txertatu zen lehen aldiz soinua. Teknika oso bitxia zen, irudiak eta soinua ez zeuden euskarri berdinetan. Honela, soinua entzuten zen irudiarekin sinkronizaturik zeuden disko batzuetatik. Bertatik ahotsak eta efektuak entzunaz. 1933 inguruan, La Feria de las Vanidades pelikula izan zen lehena koloretan grabatua. 1950 hamarkadan, koloreen erabilpena ia guztiz hedatu zen. Txuri-beltzekoak aurrekontu txikietarako bakarrik utziz. 20. mendearen amaieran, zineak digitalera jauzi geldiezina egin zuen. Eta ordutik, geldiezina da bilakaera. Eta parkera iristen ari zarela... Ua! Harrapatu zuen! Arantxa, esnatu egin zaitut, parkatu. Lasai, lasai, muitu beharra daukat. Siesta egiteak on egiten dit. Zer modu zoaz gidoiarekin? Bueno, zure liburuek, zuk ekarritako liburuek, izugarri lagundu naute. Eta, bueno, asko daukat ikasteko oraindik, baina banoa. Bai, jo, nik ikasi nahiko nuke gidoiak egiten. Nire ipuina kontatzeko beste modu bat izan daiteke? Bai, arrazoi dezu. Bai. Baina nik badakizu zer. Beldurrezko historietan izan nahi dut espezialista. Nor janko du? Jope! Antxon! Baina, beldurtu egin hautu! Lasai. Eta historia hau? Banoa. Entzun nahi alduzue? Bai, noski. Guarda. Herri txiki batean, parke bat zegoen. Eta herriko haur guztiak parke horretara joaten ziren jolastera. Eta oso kutxuna zuten, txoko goxo bat zeukaten, oso gustora sentitzen zirena. Eta halako batean, egun batetik bestera, haur bati, ipurdian, txiklea pegatuta. Eta hurrengoan, zabuan zebilela, sokak soinu arraroak ateratzen zitula. Eta horrelaxe ikusi zuten egunetik egunera, parkea pixkanaka hondatzen ari zela. Eta, beraien artean, bileratxo bat egin zuten, bilera horretan, alternatibak pentsatzen hasi ziren, zer egin zezaketen. Eta, zer egingo zuten, ikertzen hasi. Parke horretan, zerrari ote zen gertatzen, jakiteko. Eta hasi ziren egunez ikerketak egiten, begiratzen zuten begiratzen zuten hemen, baina egunez ez zuten ezer ikusten. Eta halako batean, erabaki zuten, gauez ere txandak egiten hasi beharko zutela. Eta beraiek zeharo ikaratuta baldin bat zeuden ere, elkarren babesarekin hantxe joan ziren ikerketa lana egitera. Eta gauez gerturatu zirenean, han non konturatzen diren, soinutxo batzuk. Baina ez dakiten nondik datozen. Eta halako batean, usaina etortzen zaie. Kiratsa! Usain, txar! Eta orduan, usain txarraren atzetik, ara non ikusten duten monstruo txikien talde bat zen. Eta zergatik botatzen zituzten puzkar usain txarreko haiek? Aurretako batek ahaztutako
karamelo poltsa jantzutelako, eta pozoituta usaintxarreko puzkarrak botatzen zituzten. Eta alaxe, usainaren atzetik joan, eta hantxe harrapatu zituzten monstro txiki batzuk. Eta aurrek zer egingo, eta amai, zuek izan zarete gure parkea ondatu dezutenak? Ba, ostiko botako zaituztegu, pa! Eta ez, monstruek. Ez, mesedez, mesedez, beste aukera bat nahi dugu. Eta aurrek horrela beraien artean begiratu, eta monstruek esan zuten. Parkea ondo zaindu eta gure babespean egongo da, egun osoan. Eta ikusi zuten ez aurrek, eguna joan eta eguna etorri, beraien ardura ondo betetzen ari zirela, aukera eman zieten parkean egoteko, eta Katalin amona, Katalinen izena jarri diot, Katalin amonaren gana joan ziren sendabelar bila. Eta sendabelar horiekin, puzkarren usaintxarra bukatu zen. Eta geroztik, ez dago berriz usaintxarrik parke hartan, eta dena oso ongi zainduta dago. Txantxi. Aizu, oso historio ederra asmatu dezuna, Eta gainera hasieran beldur pixkat ematen du. Bai, hasieran bai. Primerako historia duzu eta orain zer egin behar da? Gidoia ordenatu eta txukundu, eta atretzoa prestatu, eta oso garrantzitsua dena, pertsonaiak erabakitzea. Jo, Txantxibiri, zenbat gauza ari zaren ikasten, Bueno, pertsonaiak erabaki eta prestatzen hasi gaitezke. Eta horrela paseotxo bat ematen dugu. Bai. Oso ondo, guazen! Ez. Oire pilatu marka dau. Ni bai, kolazelo batea jonditzen da, Isto mamuk. Ni bai. Pantalan magito horak zebe. Horak, senda began. Horak okien baino egitazkok, Mamuk die gure familiekok hildakok diena. Die mamuk. Bezala die. Gainen ikusi beste batena? Beste ikusi. Baina beti zainik eguen. Ni bai, ikusita oketa. Nolakoa? 1 metrokoa igual. 2 metrokoa. 2 metrokoa? Da ikusi nun zeitu etxe barrua. Aizu! Zertan ari zara? Horiek gure gauzak dira? Lasai. Ez dut ez zerrikutu. Begira bakarrik ari nintzen. Astoak eman dit atentzioa. Astoa! Gure astoa da, Braulio du izena. Baina, aizu! Ez ikutu horiek, ez dira zure gauzak! Barkatu. Arrazoi duzu. Aizu, baina agian laguna zakezu. Talde baten bila nabil, txantxangorriak edo. Txantxangorriak? Ez ditut ezagutzen. Ez, Bila jarraitu beharko dut orduan. Haien bila nabil, kantari apartak omen dira, eta nire pelikularako bat beharko dut. Herriko plazan grabatuko den pelikularen zuzendaria nauzu. Kantariak diozu? Ez dira txantxariak izango? Bai, horiek. Ezagutzen dituzu?
Ni txantxaria naiz, txantxibiri dut izena, eta zinegilea naiz. Benetan, Anxante, kolega bat. Ba, zuzendaria naiz, eta aktore ere izan naiteke. Eta kantatzen ere moldatzen naiz. Ara, eta froga egin nahi duzu gurekin? Bai, bai. Ai, nire lagunei kontatzen diedanean. Niri txistorra jarri hau, eta jolastia, lagunek. Pues nik jotia buruan. Eta jolastia. Berze jotzia? Burruketan. Burruketan. Eta jotia buruan bebai. Hola. Barrakak. Barrakak eta gauzak erosteko. Dantzarixe. Jolasak. Jaixak di ospatzeko eta ospatzen egoten die koltxonektak eta gauza divertigarrixak. Tiropitxuiak. Txafleruak. Txafleruak. Eta zer ezke? Barrakak. Bueno, herriko jaixetan urtedanetan ipintzen daue azokak eta gero parketik gora ikusten dugu zaldixak eta ardiak eta etortzen dira. Eta bebai batzutan jaietan bebai egoten da fiesta de espuma. Egoten da urtedanetan eta da estenarizio bat kein zauen kontzertua. Eta gero, hortik ipintzen daue makina bat eta botatzen da ura dana lelena eta gero espuma. Beti erun bidabita horrekoa sartzen bajatxu berrira eta saiatu egotia aguetxita porque tragatzen za espuma eta da botakain bidazu modua. Eta txantletak eruan bihar dia lotuta segatik plazan egoten dio kristal asko. Janaria. Eta bebai, jolasak. Kastainaren eguna, jaten gau kastainak, bai. Pulsgarriak, barrakak, itxafleruak, oso artifizialak. Eta bebai dauz, urte batzutan, jaitzak, hauzuetakoak. Gero bebai, esenak inolan erruera bat behian eta ibiltzen nolan. Eta bebai da, tiropitxu. Eta bebai, esen zuzkuak. Eta bebai altzakuen erditik kanpora, baina gero raguatzak inua ibiltzen zaren da, gure erosundanetan tirolina baten. Jo, baiet. Egia esan, bueno... Jo, bai, ongi pasa dugula, Bai, nik esperientza honekin asko ikasi dut. Bai, eta niri atrezolanak egitea pila gustatu zait. Bai. Bai. Antxon, gogoratzen duzu plan aldaketek aukera berriak sortzitzaketela esan zen idan momentu hura? Nik momentuan jotzeko gogoata dana sentitu. Badakit. Baina ez nuen belakoan pentsatuko hau dana ekarriko zidanik. Bai, jo, eta Juana Josepak eta Mari Txipik jakiten dutenean, hau sorpresa hartuko dutena. Bueno, haizu, oraindik nire pelikula falta da. Eta han parte hartu beharko dute. Haizu, Arantxari kantatuko diogu pelikularen banda sonora? Ona! Bega! Gutxi gora bera dakigu oraindik, baina holako zerbait da. Turun, tum-tum, tum-tum-tum-tum, tum-tum-tum-tum-tum, ton-ton-ton-ton-ton. Eta hor, pusketxo bat nahi dugu, baina ez dakigu orain dut nola. Abestian? Bai, monstruo txiki horiek eta pusketxo. Berriz. Torom, torom, torororora. Tarararara.